Pues vamos a seguir adelante. Bueno, aurrera jarraituko dugu, klausuratu egin behar dugu, amaitu egin behar dugu FESLANen azoka eta kongresua, eta horretarako gurekin dugu Francisco Pedraza lanbideko zuzendaria, enplegu zerbitzuko zuzendaria hain zuzen ere. Bueno, estamos en familia, por tanto no voy a... Bueno, familian gaude, beraz ez naiz oso protokolarioa izango, besterik gabe, eskerrak eman, egun hauetan, biltzar egun hauetan, bueno, egin dugun lanagatik, zoriondu nahi du sailburu ordetzako jendea, egunduko lana egin dute aste honetan hemen buru belarre lanean, batzuk abotsa berreskuratu dute, beste batzuk betiko galdu dute, horrek esan nahi du lan handia egin dutela, eta espero dezagun lehen topaketa hau, lehen biltzar honek eta enplegu azoka eta kongresu honek, hau hasiera izatea, askoz gehiago etortzea, eta hau honen arrakasta ere ospatzea. Garrantzitsua izan delako. Bueno, ez da ezer pertsona, ez dut modu pertsonalean hartuko hemen inorez egotea aretoan, egundoko eguraldia egiten du, eta zentzu horretatik, nik uste du denok merezi dugula atsedena amaitzen joatea, eta pintxo batzuk jatea, ardo batzuk hartzea, eta astebukoarari hasiera ematea. Apunte pare bat nire lanaren inguruan, lanbideko zuzendari nagusi gisa, esan laudatu. Esan babestu egiten dugula, ekonomia sozial eta solidarioa, uste dugu zuek egiten duzuen lana, ekonomia sozialaren arlotik oso garrantzitsua dela, bai enpresa arloan, bai lehiakortasunaren aldetik, eta aberastasuna sortze aldetik. Eta baita ere ahalegin handia delako beste eredu bat bultzatzeko, beste enpresa pertsona eredu bat sortzeko konpromisoa pertsonen artean. Hau da, enpresa proiektuak benetan pertsonetatik ateratzen direnak eta akordioan eta lankidetzan oinarritzen direnak konpromisoan proiektuarekin uste dut eredu guztiz jarraitzekoa dela eta bultzatzekoa. Lanbidetik egiten dugun lana batez ere oinarritu egiten da honetan. Sakondu egin behar dugula gure lan arlotan, hau da, gure orientatzaileekin lan egitea, orientazio egokiagoa eman dezaten enpresa arloan, ekonomia sozialeko enpresetan, jakiteko zertan diharduten eta nola parte hartzaketen baita ere ekintzailetza sozialaren barruan, metodologiak erabilita, eta Confecop eta ASLE. Por también en lo colectivo. Hobeto ekiten lagundi ezaguten, eta gero, baita ere, prestakuntzarekin lotutako guztia, prestakuntza programa guztiekin, eta hor sartzen zarete zuek ere, eta azkenik beste familia ere gogora ekarriz, inklusioaren arlokoa gogora ekarriz zakit baten bat geratzen ote den, baina jakin dezazuela, zuek ere gure asmoetan, gure ametxetan eta gure planetan zaudetela, besterik gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko, Pedraza jauna. Bueno, con público sin él, yo sigo el guión. Bueno, publikoarekin edo gabe jarraituko dut, gidoiarekin, eskerrik asko etortzegatik. Agur.